Gaurkoan, ekuazio sistemak ebazteko bigarren metodoa azalduko dizuet. Alegia, berdinketa metodoa. Har dezagun adibide bat eta ebatzi dezagun urratsez urrats. Esaterako, -lau isa gehi i berdin hogei. Eta 6 isa ken bederatzi i berdin 0. Lehenik, bi ekuazioetan ezezagun bera bakanduko dugu. Bi aukera ditugu, isa bakantzea edo i bakantzea. Guk koefizienterik errezenak dituzten ezezagunak hobetziko ditugu. Gure kasuan, i aukeratuko dugu lehenengo ekuazioko koefizientea bat baita. Beraz, alde batetik, -lau isa gehi i berdin hogei ekuaziotik i bakanduko dugu, eta bestetik, bigarren ekuazioan i bakanduko dugu. I-ren koefizientea positibo bihurtzeko bederatzi bigarren atalera eramango dugu. Eta i bakandu behar dugunez, bederatzi zatituz pasatuko dugu lehenengo atalera. Jarraian, adierazpenak berdinduko ditugu. Hemen lortutako adierazpen hau eta beste hau i dira, beraz, berdindu ditzakegu. Berdindu ondoren, ekuazioa ebatzi egingo dugu. Lortutako ekuazio hau lehenengo mailako ekuazioa da. Bederatzi hau zatituz dagoena biderkatuz pasatuko dut bestaldera. Parentesiaren kontuak egingo ditut. Bederatzi bider hogei, 180. Gehi, bederatzi bider lau, 36 isa. Berdin, 6 isa. Ezezagunak lehenengo atalera bidaliko ditugu, 36 isa ken 6 isa, eta gaiazkea bigarren atalera. 30 isa berdin -180. Isa berdin -180, zati 30, berdin -6. Beraz, isaren balioa -6. Ondoren, lortutako ezezagunaren balioa, kasu honetan -6, bakandutako edozein adierazpenetan ordezkatuko dugu. Hau da, honen balioa, -6 hori, adierazpen honetan ordezkatu dezakegu, edo beste honetan nahi dugunean. Nik adibidez, bigarren honetan ordezkatuko dut. 6 bider -6, zati bederatzi. 6 bider -6, -36, zati bederatzi. Berdin -lau. Iren balioa, -lau. Soluzio bikote hau izango da, ekuazio sistemaren soluzioa. Orain zuen kontura, honako ekuazio sistema hau berdinketa metodoaren bidez ebaztea.